ber, jarri altuago, ez dugu entzute. Arratsaldeon, edo hobeki esan da eguerdion, 12 pasata jadani nahi duzuena, baina hemen txegara Galizian prest, berriz ere, zuzenean Boiroko 33. bandera, lehenengoz kontsolazio txanda izango dugu, eta lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Lekitxarra, hirugarrenetik Santurtzi, laugarrenetik San Bertolameu, epaileen aginduen zai daude, eta dida batean goazen Donostiarraren ordezkariarekin emakumetan nagusi izan dira, eta hemen Rianxeira banderan aurrera, bizi-bizi Eritzerran. Bai, gurekin dugu Naroa Urkola, Donostiarren ordezkaria, Naroa pozik, zorionak, 3. bandera ez dakit, hemen urdur ikusi zaitugu, nola sentitzen zea? Bai, oso pozik, eta eskerrik asko, neskengatikan, oso pozik. Asteburua politia atera zeigula ustet, atzo kondizioak pixka gortxe gozian, da ekipoak pixka gehiago sufrituzun, baina gaur ustet itxura baten badena disfrutatu duela. Bai, Oriokoa behinetan ja astuta, 2 bandera irabazi dituzu orduztikan, ez dakit, badakizu orain bandera preziatuak datozela, Zarautz, Kontxa, ez dakit, ja burua non duzue kokatua? Bai, nahi gabe jartze esatezu, gaurko ingo dut, eta urrengo asteko, baina egia da, pixkanaka ja buruare hor jartze zaizula, eta egia esan, aste burua hau nahi genuen, pixkat, regularrak edo izan, datoze nahi behi da. Bandera bat auspo ikaragarria da datorrenerako, beraz zorionak, eta disfrutatu, eta buelta ederra izan dezazuela. Bai, gaur animosa jongo gala pentsatzet, mi esker. Zalantzarik gabe, festa giroan buelta. Gizonezkoen lehiak gogoratu nola dugun, zailkapena Urdaibai goigoian dela, 123 puntu eta 7 garaipen, Hondarribia bigarren, 128rekin, atzo bat jantzioten perdeek urdinei, Zierben atzoko garaile 3. 124rekin, gero Donostiarrak 102. Orio 5. da, Getaria 6. Kabo 7. da, Lekitxarra 8. eta bekaldean Kaikuk 52, Ondarroak 48, Santurtziko 31, San Bertolameuko 26. Santurtzirentzat atzoko eguna ibon, oso garrantzitsua, aurkari zuzena San Bertolameu da, azkenengoa zuzenean jetxe egingo da automatikoki, eta azken aurrekoak playoffa jokatu beharko du. Epaileek dei egin diete, lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Lekitxarra, hirugarrenetik Santurtzi, laugarrenetik San Bertolameu, hain zuzen, atzoko 4 trainerurik apalenak esango dugu, Galiziako beste lehian moainan jokatutako bandera. Somalia apala eman zuen atzotxean, meirak, gaur ere ondoko kalean izango du, Sotera. Partio atletik mugatua duela kuadrilla, esaten du bere prestatzaileak David Kostak. Egia esan, itxaso pixka bat izan denean eta estropada hobeagoak egin dituzte. Semaforoa keinukari, baina lehorretik oraindik aginduak ematen epaileak ontziak behar bezala kokatzeko. Aiziaren alde joango dira eta korrontaren kontra. Ondarrutarren patroia gaur, Jimeno gaztea da, Xanet. Xanet bai ikusi dugu. Aldaketa bat ere egin du, errazti gaur kanpoan, Mikel. Tonarriola, sartu da, estriborrean. Aizia pixka bat mugitu da. Bai, orentxe ufadatxo bat, 11 kilometro orduko, gure anemometroak hartutakoa. Erdiko bi ontziak, pixka bat aurrera xeago dago. Lehenbiziko kaleak ez da txamotzagoa du. Bai, dudari gabe. Eta laugarrenak ere bai. Ziatzeko agindua. Santurtzi bakari falta da orain. Kostako zaioa Santurtzek, zi egiten. Abantean ari dira. Bigarren da 3. kaleak, zesango dugu. Luzeago, estatxa luzeago daukate. Luzeago eta tenkatu egin dute, eta orain ziatzeko agindua jasotzen ari dira. Hor, irteran eta inork ez du nahi izaten, zi egin. Patroiak Goikotxa xaguak esan du haizu. Hemen du nik hau. Hor nun bait, nik uste
lanera bidaltzeko moduan badirela. Bandera txuria, semaforoa, gorri, bai, berdea. Konturatu altzera zer egin duen, izuntzak, batez ere izuntzak. Ongi iruditu zaik, eman dio, bandera zuria bai, eta bandera zuria altxaduenetik. Semaforoa berde jarri arten, semaforo 6 segundo, abante. Berriro lehenko lekura. Neuk ere hori egingo nuke, Mikel, Bai. Zeharraio. Ederkiba, hau kirola da, eta patroiak eta erne ibili behar dira, eta arraunlariak eta entrenatzaileak eta denak. Ez tatxak ez dauden neurrian. Edo, bestela, behiran kateatu. Bai, edo irtera azkarra eman. Hori da. Edo irtera azkarra, hori da. Bueno, Santurtzik, estropadaren buru hartu nahi du, segundutxo bateko tartea Ondarroari eta Likitxarari, eta San Bertolameu, zelkapeneko zuluan den arraun elkartea, 2 segunduko atzerapenarekin dugu jadanik. Ondarroan aipatu dugu aldaketa bat, Likitxarran, 4, gaur Mikel, Estriborrean zatika, eta baborrean, Aginaga, berriro hortxe da hanketik bere arazoak istripu txobat izan zuen, da puntu asko gainera. Asko, ikaragarri. Ba, oker espanago, 50 gora. Bai, ere hori zizan. Bai. Barrukaldeko puntuak. Bai. Aberia handi zamarra. Iurria eta suerte handia. Kalte handiagoak saiestu ditulako, ez? Bira. San Bertolameu batzo erorita, eta gaur ere, minutu terdian 4 segunduko atzerapenarekin doaz. Ondoko kaleko Santurtzirekin. Bai. Kolpe latza izango litzateke kuarrila horrentzat. Eta hor, Markel elortza. Baina zer da ordea. Markel elortza, Aginaga bezala errekuperatuta, baina berak izan zigu. Bai. Urtea pikutara joango zitzaiola eta abar. Hori bai, entrenatzailea Javi Polok gogoan dut esan zidala, bueno, saiatu behar gara, era batera edo bestera, saiatuko gara, eta baita mutila jarri ere. Galdetu behar diogu, ze Petrekilorekin da bilen? Hirugarren tostan, Markel elortza. Hortaz gain gaur, Ibai Porto Arrobikoa, Babor espaldan, Estribor espaldan, Tore Gartzia Uarte, beste Gaztetxoa, beste Arrobikoa, eta Jon Artetxe, hirugarren tosta Estriborrean. Eta Santurtzi, estropadaren buruan kokatuta. Bai. Santurtziarentzat hau oso garrantzitsua litzateke, argi dago buruz buruko norgehiagoka badela, Santurtzi eta San Bertolameuren artean dagoena, playoffa sari bat izango litzateke, kakotxartean, beren playoffa ez da txentxetako izango, baina gutxienez aukera daukazu zure kategoria hori, zure postu hori defendatzeko. Automatikoki bestela 12garrena zulora doa, eta 2. mailan arituko da hurrengo demoraldian. Eta playoffak aipatuta, gaurko egun honek badu beste garrantzitsu bat, Galizian hain zuzen ere. Ares, Bueu eta Tiran dira zelkapeneko lehen 3 tokitan, eta gaurko estropada Moañan da, hain zuzen atzo gu handi sartu ginen, eta gaur Galiziako ligako estropada da, eta gaurko hori izango da mugarria erabakitzeko kontxaran ze ordezkaritza izango duen Galiziak. Zelkapen nagusian lehen 3 tokitan direnak gaurko estropada horren ostean, hoiek joango dira zelkatzen saiora Donostia. Eta izango lirateke, gaur-gaurkoz, Mikel, Ares, Bueu eta Tiran. Bueu eta Tiran 3. tokian, eta Tiran gainera playoff honetarako, izena gara izenban gabe geratu zen, eta ez luke aukerarik izango. Orain matematikek esaten dute normalean Ares eta Bueu izango direla, eta bi aurkari gogor, batipat Ares. Ares oso maila honean ari da, eta Aresek Galiziako txapelketan Kaboren gandik oso hurbil amaitu zuen 4 segundora. Eta irutze zait Euskal Herriko ontzientzat gaur egun Lapurdi eta San Pedro dira, Arkotek ere San Pedro baino 3 puntu gutxiago ditu, San Juan urrutitxeago dago 4. eta 3 estropada bakarri falta dira. Azkenengo astean 3 estropada izango dituzte. Eta playoffa benetan gogorra eta gordina izango da. Gaur aurrekalari aldaketa, gaur ez da indikan Pelaio. Eta beste erabat Antiguako Aman horra sentatu dena Izagirre. Eta erostegi Babor espalda.
4:41 Santurtzirentzat, 4:43 Ondarroarentzat, Likitxarrari 4:46, Samertolameuri 4:49. Santurtzik luze bakar batean, Samertolameuri 7 segundo Ibon. Bai, askotxo. Ondoko kaletik. Ni Santurtziren alde edo, esango dut urte osoan esaten ari garena. Arraunean ontzi hori ongi ikusten dela. Bestelako arazo batzuk izan dituela. Eta Javi Polo gaur bertan esan digu, buruak batzutan nahaztu egiten gara eta aurten gertatu zaien guztia. Baina ontzi hori arraunean eta ikusita, nik uste dut horrek zalantzari gabe maila baduela eta sailkapenak hori erakusten du, Meiraren gainetik dagoela gutxienez bikoska eta Santurtziren bertsiorik onena Ondarroari aurre egiteko modukoa badela. Edo kaiku batik. Ibili izan da, hurbil sailkapenean, baina gero gora bera asko pilatu baitira Santurtziarren inguruan azken aste hauetan eta dana txarra, dena kalterak. Kastrokoa, esan gabe doa, antzer gertatu zen. Urrengo gunean, urrengo astean, urrengo zroan, endikamoran, putzura, Hondarribian, irtera, ustel hori, eta niretzat urtosoko esanguratsuena. Han ikusi zen, talde horretan, zerbait falta zela. Eskalifikazioa. Eta egun hortan bertan, abordaia eta kaleratzen. Bueno, Santurtzi eta Ondarroaren artean ematen du izango dugula txanda. Likitxarrak asteburu honetan behar bada, helburua gauzatu, estropada honak egin eta ematen du ez direla agian etorri punturik onenean, ez? Behar bada gai psikologiko bat izango da. Bueno, psikologikoak, gero prestaketa kontuak ere baita ere, ez dakigu. Iraila da, urrengo erronka hauentzat, abuztuaren bukaeran. Beste bat esango dut, jakin gabe. Baina, nola baitere, karga lanak egiteko azken astea Kontxari begira, hau da, egin nahi bada, hau da. Eta Likitxarrenaren kasuan, elitzateke harritzekoa izango, sailkapena ikusita Kontxari begira, prestaketa aste honetan, bideratu izan. Likitxarra gainera, sailkapena aipatu duzu eta 8. da, honek esan nahi du, Liga amaierako 2 estropadak egingo lituzkeela, hondamendirik ez baldin bada, hau da, Bermeo eta gero Portugaleten Corte Inglés bandera, horretara lehen 8 joaten direlako, eta alderantziz, Kaikurentzat hori zailagoa da. Momentuz 11 puntu daude Likitxarra eta Kaikuren artean eta Likitxarraren mesedetarako. 5 estropadaren faltan. Bueno, haientzat baiti asteburu. Hori da gaurkoa, guztira 5 estropada. Gaurkoa, hori da. Samertolameu 8 segundoko atzerapenarekin. Hasieran galdu du. Esan daiteke hauek suspertzea oso zaila izango dela. 4 estropada bai, eta bueno, esan dezagun itsasoko estropadak direla, eta David Kostak atzo bertan estropada ostean, tristexa bar ikusi duen, esan zian, bueno, gero datorrena, gure beharretarako edo gure nahietarako egokiagoa da. Zarautz, Ondarroa, Getaria, itsasorako kuadrilla hobeagoa dut. Bueno, baina agian berandu etorriko dira estropadak. David Kosta aipatu duzu, Mikel, eta lehen bitxikeria bazuk orain kontatuko du. Atzo Meiran, antxe berarekin egon itzen da esan zidan, hemen Meiran badago, aita arraunlari izan zuen eta aitona ere bai. Eta bere aitona, 2 semerekin, hori dela urte mordo bat, itsasora atera, denboralea garrapatu, eta aitona eta 2 osaba bat. Galdu, 3 joan ziren. Hiru joan ziren arrantzara, eta bakarra bueltatu. David Kostaren aita. Eta antxe, Meiran daukate, bueno, oroigarri bat, antxe jarrita. Beraz, hau ere, tradizio, marinel, arrantzale, eta arraunlariko familia batetik datorren. Bai. Eta nortasun handiko arraunlaria gainera, Euskal Herrian Kaikun aritutakoa, bai, eta gero bueltatu eta orain Dani Perez Zierbenara etorri zenean, gazteekin nolabait omen zuen konpromisoa entrenatzaile bezala hasteko eta esan zioten ez, gazteekin ez, lehenengo talde hartu behar duzu. Bueno, Santurtzi lan erditan etxe da. Izagirre ere, bai, egurrezko arraunarekin. Oso ongi sartu da Ondarro, Bai.
Lan erditan, 9:50. Begira, Ondarroaren ziagoa, oso emana jarri dio nire ustez. Patroi Gazteak. Ondo. Oso emana. Lekitxarrak irteeran, izu, meira hortxe du, Atera ezina iruditu zait, Lekitxarraren kasuan, atera ezina. 9:50 lan erditan Santurtziri, 9:52 Ondarroari, Lekitxarrari, 9:57 eta Samertolameuri pi gehiago hartu dizkiote, 9:59. Hauzi egin zaigu txanda, bai. Ondarroak egin beharrekoa egina du, denboraldia salbatzea zen, eta aldaketa asko eta negu gogorra, gero entrenatzailearen arazo fisikoak ere bai tartean, da 50. urte hurrena klubak, horrek ere beste presio bat, gainkarga bat jartzen dio taldeari, eta bueno, aurrera irten dira, eta ez da gutxi, 10. tokia. Nire ustez, Ondarroa seriotasun asko ari da, eta zentzu asko erakusten ari den ekuadria. Onartu, aurretik, bere haien aurtengo helburua zein izan den, baja asko zituzten, eta argi eta garbi izan, ez. Hemen, helburua mailari eustea da. Lehenbiziko asteburua ona egin zuten, Koruñan, gero bigarrengoan eta hirugarrengoan iruditzen zait, orduntxe, argi gorriren bat edo beste piztu zela, eta gero Iñaki Errastik asmatu egin du, eta gaur ere begira, hortxe, lehiako, oso lehiako. Eta hori badu, eta gogoan dut getxoko estropadan, nola hiru luze hortxe joan ziren 4-5 segundo atzetik eutxi, eta bukaeran errematea eman zioten. Estropada handia egin zutena. Bai. Oso ona. Hortxe da buruka Santurtzi eta Ondarroaren artean. Pelaio. Bai. Bere garaian Kaiku nibilitako mutila. Postura hori sebiltzen dute gaur egun aurrekalari gehienek. Lehen garai batean, bi hankak jarrita karelaren gainean, eta gero beste posturaren bat bada, begira, hause, Eizagirre begira, batek, alegia, Pelaiok hankazpia toletaean nolabait ere apoiatuta, eta Eizagirrek ez indarra egiteko, Eizagirrek ezberdinean. Zeinen garbi ikusi dugun. Bueno, Lekitxarrak tartea zabaldu du, orain Samertolameu atzean utzita, 5 segundo, une honetan. Eta Ondarroa estropadaren buruan. Ondarrutarrentzat gaur hemen txande irabaztea ere, beste bultzada bat izango da. Gero etorriko denari begira. Laborrean, Eizagirre aipatu dugu, Julen Arostegi, aurrekalari lanean ibiltakoa, Uga Itzelu, estriborretik ere ikusi izan dugu, aurten, Josuelu, 4. tostan, hortxe gerri-gerrian, gero, ez gaur Iban López 3. ikusten dut. Txaurtieta eta Asier 3. Segundu pare bat. Orain ari da, Ondarroan egiten. Estutzen ari dira Ondarrutarra. Santurtzirentzat, beste kontu garrantzitsua, azkenik lortuko balu 12. ez bukatzea, playoffari begira garrantzitsua da, azkeneko estropadak sentsazio honekin bukatzea. Eta gertatu den guztia, alden neurrian behintzat, aztea. Vamos a marcarlo. Sí. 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 16 segundo, mundu bat galduta, Samertolameu. Bakoitza bere kaletik, eta Samertolameu aipatuta Mikel komentario hori askotan egin dut baino. Patroiak zer esan, 14. minutuan, jontatuan arraunlariari, zailkapenaren zuloan, ilusio osoarekin asteburua prestatu, zer esan berdi hori. Hola itere eutxi, inertzia eutxez. Bai, azken postua saiestu, gaur beste erronkarik ez dago. Santurtzi ikusi dute gainera oso urruti dagoela, eta horren eragina oraindik kaltegarriagoa da, korrila honentzat. San balitze Santurtzi aurretik, baina 5 segundora. Hori da. Ondarro kontzi oso bat bai. hartu du.
hemendik aurrera buelta ematea, indarra ja Xanet Jimeno orain ere. direnean, bai. Ziago gona egingo du. Oso emana, oso egina jartzen dio, aurrekalariari. 14 eta 56. Itxiagoa sotera nahi baldin bada, baina ontziak gehiago geratzen da. Ea lekitxarra orain, bigarren honestu asmatu. Santurtzik 14 eta 59. Pasa. 0-8 lekitxarraretzat. Eta Samertola Meuri 15 eta 13 hartu diote. Bueno, azken luzean sartu dira. Errenta gora doa gainera. Orain 4 segundo. 4 segundo eta gainera begiratu zenin ongi etorri den. Ardezagun kontuan Ondarroa bigarren luzean. Txanda zuzen bidean Ondarroak eramango du. Badoa, Bai. Santurtzi 5. bila. Estriborretik, Joseba Ariztik, Gurutxarri, Arriola, gozartu den arraunlaria. 4. Ander Larrañaga, Jon Carrillo, Atzo Mikel, gaixotasunaren ostean berriro ere, tostara itzuli zena eta Iker Murgion. Eta begira, 0 kalera doa. Ez dio hanke egingo gaurko txanda honetan garaipenak Ondarrutarri. Tartea gola doa gainera 5 segundo. Nioen Mikel, lehen Beni Silbak esan digu, hemen, kanala edo korronte nagusia batez ere, lehenbiziko bigarren kaletik dagoela, ura gora dator, eta nik horrela interpretatzen dut, ontzi guztien maniobra. 5 segundo eder. Ondarrutarrak aurretik. Gogoratu gero bigarren txandan, lehen kaletik Getaria, bigarrenetik Kabo, 3. Kaiku eta 4. Orio izango ditugula lanean. Zein egina, Jimenok. Soteraren ere, ziagoa ona, estuago hartuta horrek ikusten da. Treneru bakoitzak utzi duen Uberan, lekitxarra pasa eginda. Horrek ere ongi, balantzari eutxiz. Eta etxeko Batroi gaztea, ondo, Bai. Hautxe behar dute, Bai, Larrinari errelebo bat eta prest izateko. Larrina oraindik sasoiko da, baina klubak behar du. Urrengo denboraldietarako eta urrengo urtei begira. Bai. Beste gazte bat horrelako postu kritiko batean eta etxekoa gauza ederra da. Klubak eta arraunak, Niri keragarrezko posa ematen du. Horrelako gazteak ikustea, ardura hartzen gainera, Pasei 17 urterekin, konpromiso handiko, baitere zailtzeko eta heltzeko horrelakoak egin behar dira. Modu hobeagorik ez dago, azaltzeko eta esateko, hemen lanerako prest. Begira orain, Samertola Meuk segundotxo bat jandio lekitxarrari. Eta hor Garma. Normaltasuna errekuperatu nahian, istilu artean dabil, demoraldi honetan Cristian Garma patroia. Urtea darama, Bai. Beno, dena esate aldera, Javi Polok esan digunez, Hondarribiko abordaiaren eta kaleratzearen egunean, bigarren minuturako pinganiloa geratu omentzen egiten etzuela. Eta araz hori, askotan gertatzen. Bai, teknologiak guk ere badakigu, horrelako entenak eta suertatzen direla eta noski kalte handia eragiten dutela. Gainera esan duke, zenbait leku bihurriagoa direla, eta bat, eta hauten nodakigu, Hondarribian, hor bi estatuen arteko muga hortxe dago, horre aireportua ere hor dago, eta horre seinaleak eta arazo gehiago izaten dituzte. Halaxe da. Begira, denak 0 kalera. Oso adierazgarria da hori. Urrengo txandei begira gainera. Bigarren txandan Getari izango da, lehen kalearen jabea, eta ohorezko txandan Donostiarra. Ez dago zalantzarik sailkapena finkatuta dago. Ja, luze honetan, luze osoan, Ondarroak errenta handia du. 4 segundo eder, ontzioso. Denboraldiko mailarik apalenean behar bada lekitxarra, Baina lehen esan duguna, tartean. Bai.
helburua beteta eta Donostiako zailkatze saioari begira seguru lanean. Hemen da Antiguako ama, hor da Ondarroa, bai Ondarroa, 19:49, bai Santurtzi bigarren, Ongi Santurtzi. 20-4, estropada ona gaur Santurtziaren. Lekitxarra, hirugarren tokian dator, bai, eta orain, Meira, bai Meira. Lekitxarrak 20-16, Samertolameuk 20-19. Iragarki sorta bat Jaun Andreok eta berehala bigarren txanda Galizian gara. Arousa itxasadarrean eta Boiroko 33. bandera dugu jokoan. Eguerdion berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Boiroko 33. bandera jokoan, eta berehala bigarren txandan, Getaria lehen kaletik, Kabo bigarrenetik, Kaiku hirugarrenetik, eta Orio laugarrenetik erreferentzia markatu duena lehen txandan, Ondarroa Garaile 19 eta 20-19, gero Santurtzi, Lekitxarra eta San Bertolameu. Eritz Hernández, zurea daitza. Bai, gurekin, Euskotren ligan txapeldun izan den Donostiarrako Naroa Garamendirekin gaude. Naroa, zorionak. Eskerrik asko. Komentatu diazu kamaraz kanpo, gaurko eguna dudaz ekin diozuela, ez dakiz zergaitik begiratutu den emaitza zein dan. Bai, normalin askan estropadetan ibili gara, zapatua domekia gogorretzen genuan bizetako bat, eta bestaten, pintxazo eukitzen genuan. Da, ongazte bukaerea oso boroia izan dagutzat, atzo naiz eta 3. geratu, pentsateu, resulta bona, nahiko genuen aurrera geratu, baina, gustora genuen erramutan, da gaur, kalea ona zala ikusi dugu, aixe gitxea atzo baino ikusi dugu, hasi que, arrebentartxun gara, esaten dana ez. Bai, begira, oain geratzen zaizue Zarauzko estropada eta Kontxa, etxeko estropada, ez dakit. Ja guztierik aldetzen nahi gea, buruan bal dagoia Kontxa hori. Bai, Kontxa ni pentsate dut. Temporada hasierati daola buruan, bai Kontxa bai Zarautz. Azkanin Zarautzen ondo ibiltzen dana, Kontxan gero ondo ibiltzen da, baina bakiu olatua, isia, kondizioak diferente izaten dizela beti, hasi que ikusiko da horten zetokaten dan. Momentuz disfrutatu gaurko bandera hau eta buelta hona bintzat Euskal Herrira. Eskerrik asko. Garamendi, Donostiarren estifaira heldu den Lekitxarra. Gaztainazpi jauna. Anerrazti, gustora, emutileak animatuz. Posik, eta hemen zaleak, Gaur ere mordauzka, Bai, asko. Etxeko ekipoa, hemen Boiron, beste maila batean ari da, gaur egun esan daiteke, ligan ditugun klub guztiak ikusita, indartsuenen taldean sartu behar dela iadanik Kabo, bai, bigarren txandan daude, baina badute peontzia, badute emakumeen kuadrilla, Arraun elkarte eraberritu bat, zoragarriak gaur ikusi dut, punta-puntakoa, eta atzetik itzugarrizko arrobia, hemen udan, 2 hilabetetako udako eskola, Arraun eskola jartzen dute martxan, da 100 mutiko eta neska, beraz horrek esan nahi du, badutela etorkizuna ere, oso ondo bideratuta. Bai, eta horixe lantzen dute, nabarmen arrobiarekin lan egiten duen talde bada, eta hortik aipatu dituzuna. Goi mailako biliketan traineru gana, eta gero zaleak ere hemen antzeman egiten da. Ikusi besterik ez hemen inguruan dauden, traineruari bultzada emateko bandera pila, balkoietan eta Babeslea ere oso fina eta oso leiala, haien zorionerako, eta esan behar dugu, gaur egun Galizian erreferente bat bihurtu dela Gauda Cruz Arraun elkartea. Eta beste gauza garrantzitsu bat ere bai, zuzendaritzara sartzen ari den jendea, guk arraunlari bezala ezagutu dugu Euskola Biliga honetan, eta bata bestearen atzetik horrek esan nahi du errelebo natural bat ere badagoen. Hauxe da
lehen txandako sailkapena, eta laizter ditugu, lanerako prest, bigarren txandako eskifai. Biziko kaletik Getaria izango dugu. Bai, behar bada Ibon, aurkeztu ingo ditugu. Bai, bueno, Getarian dantza pixka bai, gaur, Ba horrankean gaur Urko Gurrutxarri, Gurrutxaga, barkatu. Iñaki Usin pasadu, laugarrenetik, estriborretik, Baborrera, eta Imar Iraola, eraman boskarrenera. Estriborrean, dela osartu, Daniel Aristimuño mugitu tostaz, eta beste Jokin Idiak ez. Eta aurrekalari aldaketa ere bai, Jon Larrañagak erabakituena. Getaria da, nolabait mutil guztien artean estropadak asko banatzen dituen prestatzailea da Larrañaga. Eta horrek izugarrizko garrantzia du kuadrilarekin, hartu eman hori ondo eramateko, motivazio aldetikan ere danak posik partaide sentitzeko, ez da? Hori da, barruko kohesioari begira oso garrantzitsua, eta bestea, fizikoki freskotasun puntu bat ere ematen dio, errotazio txanda horrek. Bueno, bigarren kaletik, Cabo da Cruz arituko da, Alfonso Díaz, patroi veteranoa, hor txopan, Diego Suárezek hori erabakitakoa, eta, bueno, kuadrilarik indartsuena jarri du lanerak. Nire ustez bai. Daukan indartsuena. Bostetik San Pedro, eta seitik Baborrean Marco Antonio Silva, eta estribunean Javier Gartzia, ontzi erdia. Kaikun berriz, patroi aldaketa, hemen ere, Gaztea, Gorka Barela, Baborrean Ibon Maiz, Baborre espaldan, eta estriborrean Jonut Neagu eta Ander Bilbao sartu dira. Ziak prest ditugu, eta, bueno, dide batean Orioren aurkezpena egin dugu. Bi aldaketa eta patroi aldaketa, hemen ere. Etxeko patroia Leborani aukera eman diola salsamen. Martin Leboran, eta bestetik, Jon Karazo, laugarren tostan, atzo agine aritu zen lekuan, Josu Ostolaza, estriborrean sartu dena, Xavier Manrique traineruaren gerri-gerrian, hots, hirugarren tostan, Kepa Izagirre lehorrean. Bueno, ontziak orain ondo. Bandera txuria gora. Semaforo orain ikeinukari. Gorri, bai, berdea! Zalekoa? Bai, dudarik gabe. Eta bat Baborren enfilatuta Martin Leboran. Bueno, momentuz, horreka izugarria dugu, lehenengo palaka dauetan. Orio eta Cabo, dirudienez, Baranka aurretik zarteko bidean dira. Getaria. Eta hemen Caboko gorria. Eta bizi, Cabo, berrogeita 8 paladan. Borrentxano hartzen duzuela Luis González. Aurreko urtetan Bermeon ari dutakoa, baina hau da bere etxea. Eta gainera anaia ere badu, Damian, eta harentzat beste nolabaiteko pizgarri bat, ez? Bi anaiak hortzi barruan. Treneruaren bi hartetan, Baborraketik bestia, estriborre espaldatik bestia. Alaxe da. Orion ez bezala, Orion bi anaiak, Lizarraldetarrak tosta berean. Hori da. Eta oso maila ona ematen gainera, Bai. Cabo eta Orio eta Cabo parean. Bueno, esan dezakegu ontziak hortxe daudela 2 segundutan denak. Ea eusten dioten Oriori, zeren Oriok erakutsi digu azken aste hauetan hasierako luze horretatik joan da progresiboki tarteak haunditzen, ezta? Eta gaur Cabo erantzuteko gogoz hasi da. Orio Gondarribian egin zuen, nire ustez urteko denboraldiko estropadarik onena, eta atzo ere estropada seriotik gorakoa. Eta bietan gidoi oso antzekoa. Hasieratik erreferentzionak eta hasieratik tartea zabalduz txandakideek. Eta biak larun batarekin, Ara, Getariak 3 segundoko galera markatzen digu PPSA Getariarrentzat. Aurreko txandan... Kaiku ere, markatu Ibon? Bai, ez nion, aurreko txandan ere ondarroari kosta egin zaiola lehenbiziko kale honetatik ateratzea. Litekeena da, hemengo berri ez baitak eguzteatz mehat, bueno, lehenbiziko kale honetatik korronteak indar gehiago izatea kontra, orain kontra gero alde. Hori da,
oso nabarmena da. Ikusi dugu Guztiek erabaki baldin nola badute bukatu duten. hemendik egitea huelta, horrek esan nahi du joaterakoan, errestasunik ez dagoela horrez. Zerak ere, meirak berak ere, lekitarrarekin, gehiago galdu du. Lehenbiziko luzean, gero bigarrenean. Etortzerako. Un pelín más despacio. Un pelín más despacio. Orio Kabo eta Orio. Orantxe segundutxo bat salzamen diren mutilen alde. Bueno, Kaiku eusten, Azkeneko 2 minutuan, abiadura berean. Bai, atzo ere Kaiku sendo bat ikusi genuen. Bueno, datuak gurutzatzen baldin baditugu, Santurtzi, estropada puntu honetan bizkorrena, Oriorekin batera, segundu bat aurretik Santurtzi, orain Orio ere bai. Eta Getaria izango litzateke 7. San Bertolameu bakarrik atzean utzita. Baina, hobe izango da, Getariari buruz ondorioak esateratzeko, lehen biluzeak amaitu du, eta orduan egingo dugu, ez? Nolabaiteko hausnarketa bat. Orain segundua galtzen ari dira, baina behar bada gero izango dute hori alde. Kabo 40 paladan, Miguel. Bi aldi sartu dut, 39 40 paladan. Aurrenengo luzean, eman da eman. Hori arraroa da, Bai. Zaino que irtera luzatu eta bigarren minutura arte, edo Ja, laugarren minutura. minuturan gaude. Bai. Getaria sufritzen. Eta Kabo gogor eta baita Kaiku ere, Kaiku Kaboren gainera etorri da. Bai, 100 metro. Santurtzik 4:41 kronoa markatu du. Ziabogan. Eta hor da Orio. Ontzierdi bat badu. Jono Laizola prest. Gogoratu gaur patroilanetan Martin Leboran. Boiroko semea. Kabok ziabogan, Kabok ziaboga oso ona. Kaboren ziaboga gustatu zait. Nolabait, hor ontzierdi bat sartu dio. Bai. Aldamenean zuen Kaikuri. Pentsa, segundo berean sartu dira Bai. Kabo eta Kaiku. 4:41 Oriok, hau da lehen Santurtzik egindakoa. Kabori 4:42, Kaikuri 4:43 aurrez ondarroak egindu hori. Eta 4:46 Getariak, hau da lehen lekitxarrak markatutakoa. Eta orain Orio eta Kabo segundu batean dira, baina tartea zabaldu dute Kaiku eta Getariaren aurretik. Ea orain, bigarren luze honetan lehen kale horretatik zen moduz moldatzen diren Larrañagaren gizonak Getariarren. Begira, Orio eta Kabo biak estrigurra aldera, etorri dira, horreuntzko dute Getaria eta Kaiku, kaleari eutxiz, Kabo horrendik ere, 38 palada pasatxo. Orio kalea irabazi dio Kaiku. 5 segundo, hortxe. Mugan. Edo irabazteko bidean da. Bai. Hemen dira. Oriotarrak. Hauek ere, Zarautzko lehiari begira, hortxe, test garrantzitsua ibon. Bai. Gero noski, Kontxa. Kontxari begira. Orain artez du ikusi goi mailako Orio, mutilen estropadetan, eta, bueno, gorakada bat nolabait azaltzen edo ari dira, eta hori konfirmatzea falta da. Ez da ustaleko Orio, eta hori bada zerbait, iruditzen zaitarrez gero nabarmen, hori egin duela, errendimenduan, eta emaitzak ere hor daude, orain ikusten da, oraindik beste txandakoak gaineti daude. Koska bat gorago dago, bai. Bueno, Getariak Ziabogan ia 5 segunduko galera zuen, eta orain 9 joan da hori. Kaiku 5 atzerapenarekin. Kanpo kalde horretan, ura olio putzua zela dago. Garbi, leun. Ze burruka Hori eta Kaboren artean. Eta Kaiku ere hortxe, Bueno, orain 5 segundola. ia 2 traineru galdu ditu, bai. Konparaketa egiten badugu, arata guztiz ere, Kaiku 3. aritzateke. Orain etortzeko Kaboren kalea gehiago gustatzen zait Oriotarrena baina.
Bueno, beste segundo bat bai. Bai. Bestea, Mikel, ziabogak eragin psikologiko ontia izaten. Zenuke, kabok egin diona kaiku. 4 minutu terdi, jota, ziabog hartu, eta ia treneru bat aurretik. Segundu pare bat. Edo Oriok, ikusik, Orioko baborrek eta estriborrek izan. Ia mutilak aurretik gaitu. Buelta hartu, estriborrek begiratu eta nola ba aurretik. Hementxe gainean zeuzke hau da. Bai. Horrek ere, bueno, badakigu kirolean, zenbat lan egiten duen buruak, badu bere eragina. Bueno, eta kaiku eusten ari da, hirugarren tokian izango genuke Jose Luis Kortaren kuadrilla, aurreko txandan puntan ibilitako Ondarroa eta Santurtziren denbora hobetzen ari da kaiku. Asko ibili da, proba asko egiten Jose Luis Korta, bilatu eta gora eta bera. Bai, asko eta asko. Ematen du ari dela kaikuren aurpegirik onena edo azaltzen. Baborrak ematen du hortxe ari dela, batez erargitzen, Apraizaketik, Oliban, Lara, irugarren Mielgo. Errumaniarra. Bai, bosgarrenera. Eraman du bosgarren tostara, bai. Horentxe, hori horrentzat. Ontzi bat Orio kabori, Orio sendo dator. Bi traineru kaikuri eta 13 segunduko galerarekin Getaria. Hala eta guztiz ere, Getariaren atzetik izango genituzke orain zelkapenean Lekitxarra eta Samertolameu. Bueno, ea ziabogak, Bigarren estropada, Brankari lanetan jarraian, Olaizolarentzat. Horrorten altxerri izan dugu, Andoni Campos ere bai. Lan erditan hori jo buruan. 9:50, Santurtziren denbora. Eago da bila ere bai. Orio 9:29. Kabok 9:42. Ontzi badago. Kaikuk 9:46. Eta orain Getariaren esperantza 9:53. Estropadako gorrak Getariarrentzat, Lan erditan, 14 segundora badakigu hemen itxasadar hauetako baldintzak ez direla egokienak, nahi baldin bada Unai Izagirreren taldearentzat 15 segundo galduta. Lehen esan duguna Lekeiti hori buruz behar bada, izan daiteke. Izan liteke. Entrenamentuak, helburuak, ligako lanak eginda eta ondo eginda, eta urrengo erronkei begira, Zarauz, etxeko estropada, datorrena, alegia, egutegia aztertuta eta prestaketa fizikoari buruz apur bat jakin da, prestatzaileekin eta egon da. Helburua baino, 2-3 aste hobeto lehenago egin behar den nolabaiteko azkeneko karga lan horiek. Kontxari begira, egun hauek, aste hauek. Bueno, eta Kabo Temati, segundo bat errekuperatu dio hori. Eta hor da bien arteko burruka. Ritmoan, Oriok, 36 palaterdi, Kabo bizi, bat. Nire kronoan. Oso bizi. 39 palati gora. Ziaboak. Mandal leburan. Kabo bere bai. Azkarrak barelak ere bai. Gontaldearik ez da izan, batetik bestera, ziabogena. Zast. Nolaldu dion, balantzari baborrek ongi, dutxi diote. Aurrekalariak ongi sartzen badu. Bera bakarrik eta treneru hauek, amilibiaren platanito edo deituak hauek, arrufadura handia daukate, azkar giratzen dute. Harrigarria da, Orio eta Kaboren artean gertatzen ari dena. 2 segundu besterik ez. Kaiku orain 8 da, Getaria 17. Biek irabazi diote kalea ondoko treneruan. Orio Kaikuri, orain bai, eta Kabok
arraunketariari noski 15 segundo gune honetan. Gogoratu gero, Orezko txandan, lehen kaletik Donostiarra izango dugula lanean, Hondarribia bigarrengotik, Urdaibai hirugarrengotik eta Zirben atzoko garailea laugarren kaletik. Zeinen arraunketa ezberdinak, Horrek usten da behar bada, metroarekin ez naiz joan, Oriok Toletak urrutiago, etzan denbora ematen du, kartzeko beste iarrauna, gainerago etortzen zaie, Metroarekin ez zarela joan, eta ez zara joango. Ez dela bizkarreko bat hartuta. Bueno. Mikel, komentario hau ere inoiz egin dugu. Munduko txapelketetan, aulki mugikorrean, arraunen neurriak publiko egiten dituzten. Uste dut urruti gaudela, Bai. Zorionez edo zoritxarrez, arlo hortan, uste dut urruti gabiltza. Hor neurriena mundu bada. Arraunena, toleteena, traineruan kargarena, aurrera karga, atzera karga, eta horren baitan erabakitzen da gero, arraunketa. 250 metro, Orio badoa, balizaren bila. Hirugarren Ziabogan, 14 eta 56 aurrez, Ondarroak lehen txandan markatutakoa. Konparaketa egiten baldin badugu, Ondarroa 12ko atzerapenarekin legoke, lehen txandako garailea, Oriorekin kontuak aterata, 12 segundo motelago. Kabo bizi ikusten da, baina lekuetara iritsiz, hori da garrantzitsua, eta batez ere bukaerari eutxiz. Kabo gainera aurten ekarri dituen mutilak, batipator estriborren ontzierdian jarri duen gartzi hau, oso indartsua omen da eta ikusten da, beti izan da, hemengo arraunaria perfil horretakoa, mutil sendoak eta Orio garbi aurretik. 14 eta 44, Kabori segundu bat gehiago hartu diote, 14 eta 45. Beno, orain, demoranek eta zer erabakitzen dute. 14 eta 53, Kaiku bera ere, Ondarroa baino 3 bizkorrago, eta hemen da Getariak 15-0 Santurtziren atzetik. Honez ere esan nahi du, Santurtzik gaur gauzak nola ditugun aztertzen badugu, 3 puntu sartuko dizkiola, 3 gehiago San Bertolomeuri eta horia koska oso handia da igon. Berriro ere Kabok Ziabogan hori denbora jandio eta aurretik jarri da. Momentuz bai. Jarri da. Beno, Orio estriborrera ere etorri da, azkar etorri da Orio, estriborrera. Hau da, aurreko txandan ikusi duguna, ematen du errepikatu ingo dela, eta gainera Kabo etxeko trainerua da, Kabo nora joan, besteak. Oriok egin du nire ustez, propio Ziaboga eman eta azkar etorri. Bai, eta galdu beharreko metroak azkar. Patroia hemen ikasitakoa da, beraz. Bai, baina Kabo dagoeneko aurretik jarri da, eta Kabo errenta hartzen duenean, atzetik aurrera, psikologikoki 16. minutuan, erreferentzia horrek aldeko zein kontrako asko balio du. Hala eta guztiz ere, asko falta da, Ea, Kabo eta Orioren arteko burruka hau, hortxe da. 2 segundo etxeko gorrien alde eta nola piztu diren hemen bildutako zaleak. Beira. Da, bai. Bigarren kalean, Kabo bere kaletik doa, lehenbizikora sartu da Kabo. Ontzi bat, garbi hori. Kaiko 10 da, Getaria 24. Santurtzi eta Getariaren artean orain 2 segundu bakarrik Santurtziren alde. Puntu garrantzitsu izango litzateke hori, Santurtziarrentzat. Kaborekin harrituta, Mikel. Estropada osoa, 39 paladatik, pasagabe, behin eta berriz harinei, 52, maten dut. Eta hemen ikusten da, bizi bai, baina lekutara iritsiz, batez ere bukaerara iritsiz. Alfonso Díaz, aginduak ematen. Bestu, Ikaragarri da bilontzia, orain. Diego Suárez dute prestatzaile arraunari izandakoa, Arousakoa, baina bestaldetik etorritakoa, Bilaxoan arraunek artetik.
urteko kaborik onena. Bai, zalen aurrean egundoko estropada, Orio Hor leboran begira, sufritzen orain, hor bai. leku txarrean doa, Bai, uberaren zikina, kabo gutxitako uberaren zikina jaten duelako. Iruditzen zait orain, uberara sartuko dela. ingo Sartu da. beharko luke nire Bai, ustez. sartu ingo da, ala dirudi. Kaikuk hori egin du, Kaiku Orioren, bizkaitarra, Orioren uberan dator. Baina, urruti 11 Orain segundora. bai, orain bai begira, orain txik. Bai. Getaria Santurtziren denboratan. Eta Kaiku ondarroa baino 10 bizkorrago. Ez, sartu bakarrik ez, begira zer egin du, Bai, segi. Estriborrera, bueno, korrontea bilatu nahi, eta hemengo berri badu. Bai. Orain Orio gora, orain bai. Kaikure bai, bi... Bueno, azken 200 metrotan sartu gara. Hortxe datoz. Cabo da Cruzeko gorriak lehen tokian. Hori ere 42 paladan. Egon kortu egin da tartea, hori orain Caboren abiaduran dator. Baina, ontzi bat atzetik. Kaiku izango da, txanda horren ostean zelkapeneko 3. Eta Getaria orain Santurtzi baino segundu bat bizkorrago konparaketa. 4. kaletik, 5 segundo, 0 kalera. 5 segundo. Cabo erakustaldia ematen ari Harrituta da. nauka. Azken Cabo. luze honetan. Hori da hori sasoia, hori 42. gaitasuna. Urteko estropadarik onena, non eta etxean. Hauek mugitzen dutena ikaragarria da. Hor lojo veteranoa kontrankean. 5 segundo, hauentzat garaipen bada. Orioren aurretik amaitzea. Gaur zaleen aurrean. Bandera bat baliz bezala ospatuko dute. Bai. Cabo da Cruz. 5 segundo hori. Bigarren txandan ontzirik azkarrena. Hor da. Hau da, sua. Denbora argi, Hemen 19 Cabo. minutu eta 30 Bai, hiru segundo. Cabo. 19 eta 33 bai. Orio bigarren. Bai, Orio. 5 segundo, 19 eta 38. Kaiku 3. Bai, Kaiku. 19 eta 45. Ondarrutarren denbora erraz hobetu dute. Eta hemen dator Getaria. Getaria 0 kalera sartuta. Azken txampan. 24 Santurtzik. Bai. Santurtziren atzetik. Atzetik. Segundutxo bat. Santurtziren atzetik. Albistea oso ona Soterako entzat. Bai. Soterak une honetan 3 puntu. Gaurko egunez San Bertolameuri zelkapeneko zuloa beraz 8 puntora dute Santurtziarrek. Cabok markatu du erreferentzia zaleen aurrean, ohorezko txandaren atarian Jaun Andreok, bikain Caboko gorriak, iragarkiak eta berehala ohorezko txandan, Donostiarra lehen kaletik, Hondarribia bigarrengotik, 3. Urdaibai eta 4. Zierbena. Agur bero bat ikusentzuleok Galiziatik Arauza itxasadarrean gara gaurko honetan Boiroko bandera dugu jokoan 33. edizioari begira Cabok etxeko traineruak markatu du lehen bitxanda jokatu eta gero denborarik onena 19 minutu eta 33 segundo. Bigarren Orio, ia bostera, 4 eta 94 azken koska bien artean. Kaiko 11 segundora 3. hor da sailkapena, 4. Ondarroa, 5. Santurtzi, 6. Getaria, gero Lekitxarra eta San Bertolameu. Eta uste dut Eritz Hernandez prest izango dugula beste protagonista batekin. Aurrera!
Bai, alaxe da gurekin dugu Ondarrutarren prestatzailea Iñaki Errasti. Iñaki, zorionak lehen txanda hori irabazteagatik. Ez dakit nola ikusi duzu gaur, arraun egin behar zen, dena oso lasai zegoen, ez dakit nola ikusi duzu. Bueno, gaur kanpo digan urduri jo, ez? Baina ondo egile esan uste oso estropa hona indeula. Mutilak oso ondo ikusi dut arraunian, gaina estropan inungo momentu ez geha eroi, pixka atzetik aurrea, bintzat hor Santurtzi junda aurrenengo biluzetan aurretikan, da, uste hortxe aguantatu dugu, hirugarrengo luze oso ona indeu, eta ziabogetan dare uste asmatu deula, eta oso guztua. Tanda irabazita, eta, ja, playoffeko postu hori geota urruti jo, eta hoizan gure helburua, eta, atzota gaur Santurtzin da meiran aurretik atziak utzako oso importantia. Helburua esan genezake hein handi batean beteta dagoela, oraindik naiz da estropada gutxi batzu geratzen diren. Horrek esan nahi du, ja, dagoenako, Zarautz, Kontxan duela entrenatzaile honek burua? Danak ikuste, ez pixkatu urrutitik, baina uste nahiko gaur arte behintzat ez nakan ua burun, eta hemendik aurreare ez du konfiatu lehen gurtian, azte bukera batian 15 puntu galdutako taldiak eontzian, orduan lanian segi, onena gure sensazio onenak bilatzia, eta horrek emango dugu Kontxan de aldan aukera gehienakin aiatzia. Mutilek hemen Galizian mai eman dute, Ondarroan gaur Andramaxak hasi, jaiak, ez dakit libre eman aldiezu egun ordutxo pare batzu. Ez diet eman ez dielako, eskatu inorrek ez dit eskatu, orduan ni guantxenteatu naiz, osea que inorrek ez dit eskatu, igual, disfrazauta, igual, atatzea baten bat, baina, gaur, viajea bintzat ondo ingo dut, eta hori da importantena, humore pixka dugu ingo dut viajean. Viaje hona Euskal Herrira, eta zorionak eginiko lanagatik. Bale, eskerrik asko. Aldarte honean egingo dute bueltako bidaia. Bai, hori Ondarrutarren. Humore handiko gizona da. Serio jarri behar denen, serio noski. Baina, bai, talderako eta zoragarria. Gizon puska galanta gainera, eta hori serio jartzen denean. Ez da txantxetarako hori izango, Fizikoa ere, Mikel. Alakoa du. Ez dauka, azteko, talde batek, bi aldi zentzun diot aurten, Iñakiri. Talde batek 15 puntu galdu zituela, asteburu batean. Ea badatoz, lau ondiak. Kaboren denbora oso ona. Kaboren denbora. 9 eta 33. Baldintzak ere, Ibon, oso ona dira, apartak. Baina, esan nuke, azken aldian ez gaudela ohituta alakoak ikustera, 19 minutu erdingurukoak, bigarren txandatik. Bai. Vale, fiamos todos. Bueno, lehen kaletik Donostiarra, Igor Makazagak gaur 3-hoiena jarri du patroilanetarako. Hori da, eta Inigo Hartzaluz, aurrekalari lanetan, beste aldaketa, 3. Igor Frantzez, 3. tostan. Bigarren kaletik Hondarribia, erintxe dugu, Orbañan ozen eskifaia, eta, alkainentzat, bada gaur aukera. Babor espaldan, Xavier Irigarai sartu du Mikel Orbañanosek, baborrean, manesalde ikarri du, bigarrenera, eta bestetik, Eneko Iridoi, goiko tostan, Estribor espaldan, Gaizka Gorostiaga boskarrenera. Gazteentzat aukera, De La Fuente, Esponda eta Legazkue kanpoan. Hori da. Eta hemen Bermeo, Kaion ikusten dugu, horranketik. Paskual ere barruan, aspaldiko parte. Hala iribitu zait, bai. Bueno. Eta laugarren kaletik Zierbena, aldaketak egin da, ez? Patroilan eta Borja Gomez, eta gero, Bilanustre, Riainxokoa da, bera izatez, baina kabotik pitxatutakoa, bai. Eta Eladio Sánchez, ikusten dugu, aurrekalari Estriborrean sartu direnak, hanketik kane da. Haure askotan ari gara ikusten, Marcos González, bigarrenetik, eta boskarrenean, Urda Xantepara. Hondarribin ari den Adrianen anaia, gaztea. Hor duzue. Atzoko garaileen eskifaia, momentuz, brankaz branka, lehia zorrotzean ditugu, lehen minutua bete aurretik. Donostiarra eta Hondarribia. Hemen Urdaibai zuen irudita. Honetan, Orio eta Kabok Donostiarrari 2 segundo. Oso deigarri iruditzen zen. Etorriko da vuelta. Torri beharko luke, ez da? Bai, gizona. Torri beharko luke. Santurtzi bera orain punta legoke. Bai. Etorriko da vuelta. Goizeko 9 eta 9 minututan izan da itsasbera,
Itxasgora 3:25 eta orain indarra handia. Indarra handiarekin. Dator. Hondarribiari 37 pala terdi, hartu dizkiote hemen Donostiarra. Lehenbiziko luzan berriz ere oso ongi. 36 pala terdi, 37 paladan. Arrauneta oso asentatuta Donostiarra, begira. Aizea, utxaren urrengoa momentu honetan, irterako 4 balizetan ditugun banderatxoak, ia geldi. Bai, baina oso esanguratsua, Mikel. Une honetan, Santurtz izango litzateke azkarrena, txanda buruari orain 4 segundo ateraz. Eta zailkapen honetan Urdaibai izango litzateke bai. 12garrena. Bai. Etorriko da bigarren luzean aldaketa. Kabo ez dut baztertzenik, Bandera horako, egin esango dizut. Ez zait iruditzen irabaziko duenik, baina zaindu beharrekoa behintzat bai. Azpitik egin nahi aldezu jokua edo? Goizotxo izango da, bigarren minutu terdirako, baina bigarren luzerako izango dizut, bigarren luzea bukatzerako. Bueno, 3-11 brankaz-branka, eta ez dago Urdaibai giratzen. Hori da, ez da Urdaibai, hor branka aurrean sartuta duguna. Eta Hondarribiaren berde hori pixkanaka, ari da, luzatzen. Erentzugaren lepoa bezala. Ea ba. Bai, Zierbena ere, Ikaragarri dotoria doa, Horrezko txanda. Bueno, konparaketa egiten badugu, luze honetan. Laurak atzetik, Zierbena Hondarribia Donostiarra eta Urdaibai. Azken 4 tokitan. San Bertolameu baino motelago. Argi. Une honetan Kabok Zierbenari 6 segundo. Baina gero egan egiten etorriko dira, Ibon. Ez daukat zalantza izpirik. Numeroak iruditzen zaizkit, handiegiak gauz onerako. Kabok 4. minuturako, Orio izango litzateke, ez da, une honetan. Bai. Baina gero Kabok hori irabazi egin dio. Laugarren minutura goaz. Konkaran berri duzu hor. Hemen korrontea mugitu da itxurari gabe gainera. Baina Urdaibai ari da, 3 segunduko galera, baina ez dutzen. Urdaibai une honetan azkena litzateke. Bai. Azkena. Zeinek esan, Urazalari begiratu lehun eta inork helioka antzemango hor zerari den mugitzen. Ea ba, 4 minutu terdi, gogoratu, 4:41 maniobra egin duela Orio, baita Santurtzik ere aurrez. Zierbena, Hondarribia, Donostiarra, Urdaibai asko galduta, Bai. Urdaibai asko galduta. 3 segundo, ontzi bateko atzerapenarekin. Ea orain ze gertatzen da. Zierbenak 4:50, Hondarribiak 4:51. Bat gehiago Donostiarrak eta 2 gehiago Urdaibai. Zierbena eta Hondarribia aurretik. Traineru batia Donostiarrari eta 4 segundo Urdaibairi. Maniobra ostean. Esango dut, Mikel, nik orain izan behar banu, Kabori emango nioke bandera. 5. minutu terdiako undia iruditzen zait. Diferentzia iruditzen zait, 8 segundokoa. Eta gero Kabok estropada egin baitu. Oso onak. Hori bestea da. Azken luze harrigarria. Bai. Estropada egin baitu gero. Bueno, luze honek beste 1100 metro, eta luze honek asko argituko dugu. Eta joera segituan ikusiko dugu. Berehala ikusiko dugu. Kontuan hartuta, orain ezin dutela kale aldaketa nabarmenegia egin. Haizearen aldaketa txiki bat erantzematen da, baina kontua da haizeak oso indar gutxi duela. Nik uste haizeari baino gehiago azpikoa da hemen hau aldatuko duena. Pixkanaka badatoz, Kaboren gainera,
Zer den, Bueno, zu bandera eman diozu kaburi, Bai. Ez egitatzera orain. Ez, ni 5. minutu terdian, esan dut nik. Orduan hori iruditu zait. Hondarribiak Zierbenari segundutxo bat, biak oso indartxu, Oso indartxu. Eta orain haizea mugitzen, begira. Orain haizea mugitzen. Atzo ez, gaur bai hemen meigak. Atzo biztakoa zen. Ikusten ez dena izaten da arriskutsua. Bueno, txanda honetako indartsuenen lehia honetan ikusten ditugu Hondarribia eta Zierbena, elkarri mokoka, branka aurretik sartuta, eta Urdaibaik orain 6 segunduko galera du, Bi traineru. Urdaibai izanik bada galera. Honek Hondarribia lider jarriko luke, Hondarribia lider jarriko luke honek. Beitu nola datozen, Iadanik Orio, Kabo, eta jarraian Hondarribia, Zierbena, bi horiek ondo datoz. Donostiarra izango ditzateke orain behin-behineko zelkapenean 8. eta Urdaibaik 9. Urdaibai, ari zaio jartzen gogoan alduzu usantatzeko estropada. Berdin hori xerin nintzen pentsatzen. Korneta jotzen askar hasiko da Zabala, eta baita ere Gorka Aranberri. Bai hori xen. Orain lehenbiziko aldiz, Hondarribia Kaboren aurretik. Zierban ere hor da. Eta beste lare metro falta dira, luzea bukatzeko. Bai. Aurretik bukatuko dute, horrezko txandakoek Ziabogan denbora hobetu baiet. Ziabogan bai, ari dira hobetzen. Baina gero beste horren beste gertatuko da, 3. galera, eta azkenengoan etorri behar. Bukatu egin baitu ondo, konfidantza ematen dit, Kaboren, kronoak eta bukaera horrek ematen dit. Oso ona. Pentsa, elmugan ia 5 segundo atera dizkio Kaboko hori, eta Ziabogan bat atzetik zen. 6 segundo, sartu dizkio, bi traineru, azken luzean, Kabok hori. Zierbena, Hondarribia eta Zierbena, eta atzetik bi traineruko atzerapenarekin Donostiarra eta Urdaibai. Bueno, emozioa bintzat izango dugu. Bai, dudari gabe. Oraintxe lehenengo aldiz Zierbena eta Hondarribia Orioren denboratan. Eta 150 metro dituzte balizara iristeko. Begira Urdaibai, Mikel. Bai. Korneta joa izango du, Badator. Atzetik aurrera. Hondarribia eta Zierbena. Orain bai, Zierbena eta Hondarribia airean. Gero, Hondarribiak abantaila bat badu 4. luzeari begira. 2. kaleti doala, eta Zierbenak metro gehiago egin beharko ditula. Baina izia mugitu egin da, Aurretik Zierbena, Tosta bat aurretik. 9 eta 37. Oriok baino, 2 hobeagoa. Donostiarra zabaldu egin da. Bai, Urdaibai 3. kokatu da hor. Lan erditan, Zierbenak 9 eta 37, Hondarribiak 9 eta 39, aurrez Oriok egindakoa. Kabok 9 eta 42, Urdaibai 9 eta 43, 5. Donostiarra 6. 9 eta 44ekin. Lehenbiziko txandatik haizea aldatu da. Orain kontra daukate, Bai. Orain kontra daukate. Eta ufada, 10 gorakoa, 10 Ez da gauza aipagarria, Baina kontra. Bai. Zierbena eta Hondarribia. Segundutxo bat. Urdaibai orain 3. postu horretan sendotzen txandan. Eta Donostiarra pixka bat bete aldia edo. Bueno, oso interesgarria jaun Andreok hemen ikusten ari garena. Egira Zierbena. Ez dakigu zorginkeriekin edo zorginkeririk gabe, baina naturak hautsa ekarri digu gaur. Zeru urdina, haize gehiegi ez. Orain egia da, jotzen duela eta aurka dutela, baina 10, 11, 12 ez da pasa anemometroa. Orio eta Kabo nire ustez Ziabogan aurretik izango dira, kanpoan. Bai. Zenbat beharko lituzke Kabok azkeneko luzean? 8, 9?
Zalantzan nago. Orain duenarekin ez dut uste. Ez, orain Zierbenaren denboratua. Hori ba, segundo bat bizkorrago, kabo, orain. Zierbena eta Hondarribiaren artean ematen dugula txanda hor errepikapenetan Ziaboga, lan erditakoa. Urdaibai eusten orain, Bai, Urdaibaik bere horretan eusten orain. Branka eta traineru bat sartu dio jadanik Donostiarrari. 6 segunduko atzerapenarekin dira. Eta bai, Ibaiko Urdaibai hori datorkit berriz burura. Gauzak okertzen direnean, barruko dena atera eta lehiak gogorrerako prest. Zierbena ere bai, harrigarria litzateke Zierbenak atzo garaipena eta berriz ere hemen Galiziako uretan errepikatzea, bai. Hondarribia ere oso ondo ari da, Eusten kontuan hartu Arrobiko 3 gazte gehiago sartu dituela gaur, Atzo Hondarribiak estropada handia egin zuen, niretzat gero igoeran ez zuen asmatu, Ikusi ondoren esatea erraza da, hortxe iruditzen zaite jozuenean eutsi zion minutu erdi batean edo gero tartea orduan zabaldu ziola zerak. Jesus, esango dute Hondarribiak. Bai, Arrobiko 9 mutilekin ari da, Bueno, tarteak egon kortuta. Hortxe nago, Mikel, pronostikoari eutsi edo aldatu ez aldatu. Oain ez aldatu. Eutsi. Litekena da, Lehenbiziko luzean esan dut, banderak kaborentzat ikusten dudala. Eta eutsi egingo diot. Zerra eutsi egingo diot. 5 segundo orain, bai. Zierbenari 5, bukaera aparte egin du, aizeak gora egin du, eutsi egingo diot. Bai, guztiz defendagarria da. Urdaibai, 7-8 Donostiarra berri zailkapeneko 10. litzateke, Eta Palizarako oraindik minutu eta 4 falta du. Horixe behar dugu. Kabo ketxean irabaztea bandera. Bueno. Gaur muskulu eguna eta festa, izugarrizko baskaria prestatu dute, Hor portuan eta bate daki. Zierbenak baita ere, gaitasuna handia du, morala gainezka, eta hauek ere badute gaia iztutzeko, Ibon? Bai, atzo erakutsi zuten. Bai. Nabarmen, eta Zierbenak une honetan Urdaibairi 5 puntu jango lizkioke. Eta zailkapenan 5 puntutan geratuko lirateke hiru horreneko. Izugarria litzateke horrela bukatuko balitz. Bueno. Haze luzea, Ibon! Jaun Andreo! Gaur GPS-ari gehiago hori naiz begiratzen, estropadari baino. Bai. Makur egin da hor, patroiak, Borja Gomez. Hondarribia eusten ari da, Eusten ari da, eta bueltatzeko kalerik onena Hondarribia du, Ibon. Bueltakoan 2. luzean zenbat errekuperatu dizkio, Zierbenak Kabori 8 errekuperatu dizkio, 8 zituen, 10 segundo errekuperatu dizkio 2. luzean. 10. 14 eta 54. Hondarribiak 2 gehiago Zierbenak baino, antxe da Urdaibai eta orain Donostiarra. Zierbenak 14 eta 54, 9 segundoko koska Kabo eta Zierbenaren artean, Ibon, azken maniobran. Emozioa ikeragarria izango dugu. Izugarria. Aizea ere alde orain, aizea ere alde. Dai. Ea ba. Ontzi bat, Beste segundutxo bat Zierbenak Hondarribiari. 2-3, hor da bil GPS. Eta Urdaibai 9-10. Donostiarra 12. Argi gaurko egunari. Bai. Banderari begira eta sailkapen nagusiari begira. Hori da. Horixe behar dugu, Kabok etxean bandera irabaztea. Urrutitxo luze honetan Urdaibai, 19 segundoko galerarekin konparaketa eginda Kaborekin noski. Nik uste dut... Txandakidekin ala ere 10 dago, 10. Nik uste dut Urdaibaik 2 puntu errekuperatuko ditula, bat Santurtzi eta Ondarroari ere bai. Bueno, Kaikurena 9 izango lirateke, 9 segundu Kaiku gainditzeko. Ea ba.
zaleak danak erne. Bai. Zierbenak Hondarribiari 3, Urdaibai 10. Guztie dute zerbait irabazteko hemen, eta galtzeko ere bai, jakina Urdaibai asko dago hemen jokoan. Zierbena Kabo baino 8 motelago. 8, 900 metro. Txiga, begiratu nahiz, Mikel? Bai, erne, zazpi, Beste bat. Banaka, baina motel, Segundoak errekuperatzen bai, baina justu, 2 minutu terdian, 7 segundo. Nik uste dut ez diola emango. Zierbenari. Izugarrizko ez dutua begira. Begira. Kabokoak erne. Hauxe behar du. Haue pentsatzen dute, aldala irabaztea, aldala posible dela. Zierbenak 7, ez da hain erritmo askarra. Errekuperazioa ez doa hain askar. Kabok eramango du. Bai, Euren behi. pentsa daiteke orain Kabok baietz. eramango du. Azken duze, zoragarria egin eta gero. Batez ere horregatik. Bueno, bai. aldatu da, baina... Bai, hor. Ez du eramango korronte aldaketagatik bakarrik. Ez. Horregatik bakarrik ez. Orio lehiakor bati, luze batean, buelta eman eta sartu dizkiolako ia 6 segundo. 5 segundo, ene. Bai. Ta 540 metro. Ea ba, Hondarribia, Zierbenaren atzetik Laura, Urdaibai 11. Urdaibaik errekuperazio prozeso hori Santurtziko ikurrinean hobeagoa egin zuen. Bai. Hobeagoa. Gaur galtzen ari da orain 12, Zierbena 4 segundora. Eta falta dena, orain ikan, elmugara, Zierbenak 200 metro. 3 segundo. Bat. Ene. Nola datorren Zierbena. Arrigarria jaun Andreo. Oraintxe minutu bat falta du. Bada errenta, 3 segundo, bada errenta. Ongi bukatu baitu Kabo. Bi. Ene. Dena ematen, entrenatzailea eskatzen, hau txirrindularitzan bezala da. Erreferentziaren jabe denak abantaila hori ere badu. Biofinixarekin argitu beharko ote da, Ibon, gaurkoa. Bueno, Urdaibaik kaikurekin 3 puntu. Segundu bakarrera Zierbena. Baina Hondarribia sartuko lizkioke Urdaibiri 2, baina erne Zierbenak 1, 2, 3, 4 puntu une honetan, Zierbenak Kaboren denboran. Zierbenak Kaboren denboratan. Zenba zuen Kabok 19:33. Eskerrak ez duzula baserria jokatu gazta. Eta 33. Beno, busti egin ez bintzat. Hori da, horretarako gaude hemen. Zierben aurretik, segundo bat. Hondarribia 7. Argi. 2 segundo, Zierbenarentzat bandera. Zierbenak. 19:31. Kabo bigarren. Hemen da orain Hondarribia, Hondarribia, Orioren atzetik 4. Urdaibai kaikuren atzetik. Urdaibai, hemen da, Donostiarra, Urdaibai 6. 5 puntu sartu dizkio Zierbenak. Haze nolako buelta asteburu honetan Zierbenak. Erne sailkapen nagusia, datuak okerrespa daude Urdaibaik 140, Hondarribiak 137 Zierbena 4 puntura 136rekin. Harrigarria ikusi dugu, begira ze posa Zierbenako mutilena, eta etxekoen amorrua, esan daiteke, hurbil izan dute Kabokoek gaur, izugarrizko balentria bat. Harrigarria, Mikel, harrigarria. Gaur hemen gertatu dena. Azkeneko txandan korronte ez ezik aizea ere bai, Bai. Aizeak ez die lagundu. Azkeneko txandakoei. 19:30 Zierbenaren garaipena, bigarren Kabo 19:33. 2 segundo eta 54 euneneko besterik ez, Zierbenak Kabo da Cruzi. Txapelak enduko dugu. Gaztainazpi jauna, txapelak enduko dugu. Kabok egindakoa izugarri izan da, baita Zierbenak egindakoa azteunkaela osoa. Erantzuna ere bai, 2 bandera Galizian 3 garaipen lortu ditu. Jokatutako 3 banderak Zierbenak eraman ditu, eta hori
kolpea gaur eman dutena. Oriorentzat ere egun ona, 3. tokian amaitu dute, Hondarribia eta Orioren artean 100-ekoak daude, 32 zain egongo gara, ea bideo finisarekin hor zer gertatzen den, Kaiku gero 5, 6 Urdaibai. Hemen sailkapena, honek esan nahi du, ofizialtzat eman dutela, eta hauxe da, Zierbenak 19, 30 eta 82. Cabo da Cruz 2 segundora, Orio 6, Hondarribiare 6, baina hor 100-eko garrantzitsua daude 32 Orioren mesederako. 5 Kaiku, Urdaibairen aurretik, 6 Bermeotarrak, 19 eta 46, 7 Donostiarrak, gero Ondarroa, Santurtzi, Getaria, Lekitxarra eta San Berto Lameu. Eta zailkapen nagusian, Urdaibaik eutxi bai, lidergoari 140 puntu, Hondarribiak 137, Zierbenak 136, Ibon. 4 puntuan. 4 puntutan ditugu Zarauzko Ikurriñaren atarian, 3 traineru dauzkagu. Zer gertatu den gaur hemen? Zorionak Galiziako gidoilariari, ez dakit zorgin bat izan den, edo nor izan den, baina hau da hau piztu aldia ligako azken jardunaldiei begira. Eritz Hernandez, zurea gaitza. Bai, gurekin du José Luis Herrería, Zierbenako presidentea. Una vez más, José Luis, zorionak. No sé cómo esté ese corazón, porque este final ha sido de fotofinish, ¿eh? Sí, ha sido cóncavo, ha sido de la tanda anterior, hasta 200 metros venían delante nuestro, y los últimos 200 metros hemos sido capaces de recuperarle los 2 segundos que nos traía. Ayer hablábamos de meigas, de brujas, tú me acabas de comentar de que es trabajo, es verdad que el entrenador ha introducido cambios y aún así habéis dado un nivel excelente. Sí, se han hecho 4 cambios y el patrón 5 se han hecho, normalmente lo que estamos haciendo todos los fines de semana, y bueno, parece ser que el bote sigue manteniéndose en el mismo nivel que estos días, igual que el ayer. Y os metéis de lleno en la liga. ¿Cómo se pone otra vez la liga Euskola? Muchos nos opinaban a que, bueno, ya estaba finiquitado por parte de Urdaibai, pero bueno, estas aguas gallegas siempre dan de qué hablar. Bueno, nosotros la liga, no estamos pensando ni en liga ni en concha en estos momentos, estamos pensando día a día, que ahora la próxima regata tenemos Zarauz, a ver si somos capaces de estar también a un nivel bajo, y bueno, ya cuando vaya llegando la concha iremos pensando en ella, y cuando vaya llegando el final de la liga, pues a ver cómo vamos, pero bueno, poco a poco, vamos paso a paso. Con una bandera sería excepcional, con 2, bueno, yo creo que la Vuelta a Euskal Herria estas 7 horas se os pasarán enseguida. Pues sí, pues van a ser otra ilusión, además que estamos en fiestas en el pueblo, empezamos el viernes la Virgen y estamos en fiestas, ya está ya sonar el móvil, y ya a ver cuándo llegamos, y bueno, pues a ver si hacemos un viaje, a ver si hacemos un buen viaje, tenemos y bueno, las cosas nos salen, terminamos el fin de semana bien. Bueno, va zorionak y a disfrutar. Vale, eskerrik asko. Herrerias jaunaren posa, izugarria eta pozgarriagoa, urrengo datua ere. Patronik onenaren sariari begira gaur 12 puntuak Borja Gomezek eraman ditu. Zierbenako patroiak Aranberrik 11 eta Alfonso Díaz Cabokoak 10. Gero Amunarrizek 9. Eta patroien zailkapenean Gorka Aranberri da liderkoan orain 85ekin 15 puntuko abantaila. Bigarren tokian dugun Amunarrizi, hirugarren Unax Eitzagirre Getariarra. Eta luzeak aztertzen ari da Ibon, eta datua, bigarren luzean, laugarren luzean. Eta esango dizut, Mikel, nire ustez gako asko bat nabarmena laugarren kaletik Zierbenak zer egin duen azkeneko luzean. Ikeragarrizko estropada bai, baina denak estropada eremuak gurutzatu. Eta lehenbiziko kalera etorri direnean, bere kaleari eutxi egin dio, eta iruditzen zait, banderaren zati bat horre ere badagoela. Azkeneko luzean, pentsa, Zierbenak Kabori 12 segundo. Eta laugarren luzean Zierbenak, bigarrenean baino, 11 segundo gutxiago behar izan ditu. Niretzat datoa beste bat hauxe da, ez? Zierbenak Urdaibairi 6 segundo azken luzean. Ikusirik Urdaibaik zer egin zuen Santurtzin eta
nola etorri zen atzetik aurrera, eta ia garaipen lortzeko soria nola geratu zen bigarren, gaur ordea ez. Eta alderatzez bigarren luzean, Urdaibai izan da Hondarribia aurrena, gero Zierbena ia parean, eta 2 segundura Urdaibai. Eta azkenengo luzean alderantziz, kaleen artean ere bate daki, hor koska txikiren bat, gorabera txikiren bat, baina 12 ontzietan, azkeneko luzean, erabaki ezberdin hartu duen bakarra, Zierbena izan da. Bandera irabazi duena. Zierbena irabazi. Bandera irabazi duena. Horrek ere bere garrantzia izan duela. Argi dago, garaile, inolako zalantzarik gabe asteburu honetan, Zierbena dugula, mutil guztiak eta batipat entrenatzailea, Dani Perez, Galiziarra bera. Izen propio bat, fitxatu dute, Dani Perez. Etorri da, berregin du taldea, eta talde hori erakustaldia ematen dugu, eta orain gaurko garaipen handi hau ospatzen. Eta gehiago esango dut, rotazioetan ere oso ausart ari dela Dani Perez Zierbenako eskifaiarekin. 18 arraunlarik jokatu dute estropada, 5 aldaketa egin ditu, eta 2 patroi. Bai patroia eta bai 2 bandetako arraunlariak aldatzen ditu, gehiago istriborrekoak, ababorrekoak baina. Eta beste kontuat, Mikel, datorrenari begira, datorrenari garbitzekin da, kontxari begira, kupoen baldintzak alde batera mugak utzita tarte gehien duena, Urdaibai bera baino gehiago nire ustez, Zierbena da. Hemen aizeari buruz, aizea... Hor egin du gora. Bigarren luzea jokoan zela bukaran, hor egin du aizeak gora. Baina grafikoak ematen du itzugarria, baina bataz bestekoa 10-etik gora gutxi, hor nun bait, Bai egia da, txanda batetik bestera, 3. gora, etorri dela aldaketa. Baina ez izugarrizko ufadak izan direlako, baizik eta lehenengo bietan oso gutxi. Geldirik egon delako. Izan delako, bai. Hemen da, Gorka Aranberri, patroien sailkapenean lehen tokian, eta ligako sailkapenean ere lehen tokian. Asteburua, ez da izan, espero zuten mailakoa Bermeokoentzat. Lehendik bazuten, koltsoia, eta horregatik daude. Dauden lekuan, hori da. Asko iztutu da liga, eta Zierbenak esan du, hemen gaudela, ez pentsakuk alde batera utzi behar dugula Euskola Biliga. Hemen gaude, eta nola gainera, asteburuko 2 banderak irabazita. Beste irakurketa bat, bai atzo eta bai gaur, Zierbenak Hondarribiari azkeneko luzean egin diona. Atzo 6 segundo, gaur 5, horrek erakusten du, bestea beste, talde horretan, genekina, erakutsi baino, bai ez datzen du, hor badagoela indarra eta badagoela esnean, Mikel. Bai. Hor da, Gorka Aranberri, berriz ere bere ontzira itzultzen, eta hemen patroien zailkapena. Borja Gomezek 12 puntu lehen esan duguna, Aranberrik 11, Diazek 10, gero Amunarriz. Eta zailkapen nagusian, Gorka Aranberrik 85 ditu, Amunarrizek 80 baita ere Unai Eizagirrek, eta gero egungo txapelduna izango genuke Ander Etxegoien hori jotarra 76rekin. Baina, noski, Etxegoienek 2 estropada gutxiago egin ditu, bietan salsamendi prestatzaileak, Martin Leboran jarri duelako arraun luzearekin. Bermeotarrak aldentzen ari dira, eta orain hurbilduko direnak, gaurko protagonista nagusienak. Ez genuen, alakorik espero, Torri garenean eta ikusi dugunean, zer den itxasoa, itxasadarrak asunetan. Ure ikusi lehun, eta ia inork antzeman ez zion aldaketa. Ure mugitu, korrontea mugitu. Badator Zierbena. Hemen dator sariaren bila. Gaur sari bikoitza dute. Alde batetik bandera eta bestetik ligarako leian sartu direla berriz ere buru belarri. 4 puntutan ditugu podiuneko 3 arraun elkarteak. Urdaibai 140 puntu. Hondarribiak 137,
eta Zierbenak 136. Uste dut Hondarribiarenak ere komentarioa merezi duela, Miguel. Atzo bigarren, gaur bigarren, talde honen inguruan beti izaten duguna. Beti hor. Horregatik dago bigarren, 3 puntura. Borja Gomezek besarka da. Orain txapela, TKE erakundeko presidenteak Borja Gomezek. Ara. Urdashia, zenolako festabulen artean, bai. Deustuko arrubitik ateratako gizona, posik, dana daude, hau. Piztu aldia, Zierbenako mutilentzat. Herria festetan, esan digu, Herrerias jauna presidenteak, bera ere, barne post galantarekin izango da, Ea ba. Orain Boiroko alkatearen eskutik, Jose Ramon Romero jaunaren eskutik hartuko dute bandera, Boiroko 23. bandera Zierbenarentzat. Hor duzue. Borja Gomez. Zierbena nagusi. Hori behar da baten bat putzura. Gogoarekin, eman dio. Hori da garaipena. Ere askatu dio, ertza banderarena. Guzti ere bai, pitin bat. Bueno, lehortuko da. Ez da barazuri. Ze garaipena handia Zierbenak eta badira 3 jadanik. Urdaibaik 7 irabazi ditu. Orain 3rekin kokatzen da atzetik Zierbena, 3 garaipen, Hondarribiak 2, Donostiarrak 1. Zelkapeneko lehen 4 hoien artean dago jokoa. Eta benetan esan behar dugu goi mailako ikuskizuna ekarri digula Boiroko estropada honek. Batipat, bigarren txandako 2 arraun elkarte, bai Orio eta bai Kabo, oso ondo aritu direlako eta nolabait asko garestitu dutelako gaurko bandera hori. Hori azteko. Rendimendu oso nahi eman dute, Oriok eta batez ere Kabok, hortik eta ipatu dugu denbora kontuan hartzeko modukoa zela. Gero, korrontea goiz osoan zehar mugitu da eta gero gainera haizea atera da eta horrek oraindik ere asko garestitu du Zierbenaren bandera hori. Gora raunak, zorionak Zierbena. Eta hitza eskatuz dugu Eritz Hernandez aurrera. Bai, gurekin dugu Mikel Orbañanos, Hondarribikoen prestatzailea. Mikel, bandera ez da posible izan, baina Galiziatikan behintzat sailkapen estututa bueltatzen zarete. Bai, posik, eman deun errendimenduakin, egia esan aurkari handi batzun kontra gabiltza, eta asteburua 2 estropada bikainin da, eta gainetik sailkapen hortan puntutxo batzuk janda urdei bai egia da Zierbenak murriztu dula, eta borroka latza egun ala hemendik aurreare bai. Zorionak Zierbenai, egin ditun 2 estropadagatik bai atzota bai gaur, eta gu, posik, buelta uste nahiko sentsazionak indingo deula, eta alderatik aurrera jarraitu behar. Bai, askok pentsatzen zuten ja liga egina zegoela, batez ere, aldea Urdaibai handitzen zegolako, baina begira, Galiziako urak beti dute zerbait, eta zuek lortu zuen murriztu, aipatu duzu Zierbenak ere zuei murriztu dizuela, beraz berriro liga 3ko gauza bilakatu da. Bai, hasiera baten bai ez, baina alare estropa desente gehatzeia, eta jarraitu berdeu lan berdin egiten. Irutze zaitu indikane lehia gorre ikusiko deula, eta estropak ez du jungo jala, eta gu horre oteko aukera deun. Orain Zarautz? Bai, ala da, estroparen oso polita, dano guztokua deuna, eta irutze zait, bertarra ondo iruzte gehala, patroion bat dekaut da irutze zaitan, bertan estropa txuk bat diteko gehi izango gehala, eta ala den, da berriz ezaporeon batekin bueltatzekan zauztikan. Mikel, zorionak eginiko lanagatik eta Euskal Herrira buelta hona izan dezazuela. Bale, berdin zuei. Orbañanos jauna, zer esango dugu Orbañanosi buruz? Maxutasun handiz ari dela egiten bere ibilbide zoragarri hori Hondarribia. Beste behin 20 gehiago urtez. Eta erregulartasun handiz, arrobiko mutilei bultzada emanaz, eta beti burrukan, beti lehiakor, beti hor sartuta, eta hor daude. 3 puntura dute Urdaibai. Orain, gaurko garaipen harrigarri honekin, Zierbena 4 puntura hurbildu da, eta hor daude, hauek ere,
Liga daukago, Mikel. Liga. 6 estropadaren faltan, 6 estropadaren faltan, 3 ontzi, 4 zeratan, 4 puntutan, eta zer datorren, Zarauzko estropada, alegia, Liga osoko estropadarik presiatuena, non Zarautzen lantzatokia izan daitekeen horretan, hor bestelako gauza batzuk ere sartzen dira kontutan, gero Ondarru eta Getaria, eta bukatu beti bezala, portatu da gidoilaria, zeuka ipatu duzu lehen, ari zaigu portatzen. Bai horixe. Bueno, Kabo hori buruz ere esango dugu, gaurko bigarren postu horrek, sailkapeneko 6. tokira eraman duela Getaria gaindituz. Gaurko eguna hasi dute Getaria baino 3 puntu gutxiagokin, eta orain daude 5 puntu gehiagorekin. Getaria 10. izan da gaur, eta Kabo 2. Ekarri dio, pausutxo bat, eta Kabok bestetik psikologikoki nik uste dut behartzuela horrelako pausu bat sinisteko gai direla. Horezko txandako hoiek ez daudela hain urruti. Ibon. Ari zirela esan dugu, hau da Kabo hau, eta harriturik edo maila aparte ematen ari zela, nabarmen urte osoko, denboraldi osoko estropadarik onena egiten ari zela, gero baldintzak aldeko izan ditu, eta ia bandera eramandu. Eta bekaldean, orain 8 puntuko altxorra du Santurtzi Samertolameuren arretik. Samertolameu esan dezakegu, Zierbena asteburuko garaile nagusia izan den bezala, Samertolameu dugula asteburuko galtzailea, inolako zalantzarik gabe, behar bada matematikoki, noski ezetz, baina bigarren mailarako bidea hartua dute jadanik. Alde batetik, emaitzak erakusten duelako bi egurunetan azkena izan dela, 12. eta gero bestetik, baieztatu da, hor zulo handia dagoela, bi koska badaudela gutxienez, Santurtzi eta Meiraren artean, Samertolameuren artean. Eritz Hernandez, aurrera! Bai, beste protagonista batekin gara, orain honetan Urdaibaiko patroia Gorka Aranberri. Gorka, ez da zuen asteburu izan. Ez da, tokatu bertzun. Gure aman zeme geha eta beti ezin dugu brillante hon, eta behitu, asteburu tokatu zaigu, astebula gure puntu igonena euki, sentsazio eta ez geha bilatu ez atzo ez gaur, baina olako egunetan ebai arraunen inberri izatea, aurkarik ez dira zure zaigatuko, eta atzo 3. postu bat gaur haizian ikustete altxatu indula guretan dan, eta jende gehiago sartu bat tartia, baina hause dago. Nik uste talde ere gaizki itzaio etorriko, olako golpiak berrize altxatzen ondo tortzealako, eta buru altxatu eta aurrea. Bai, denok ibili gera ez, Urdaibai, Hondarribia, Urdaibai, baina Zierbena sartu da ere bai, eta erakutsi du sekulako taldea duela. Bai, demoralde guztian dabil, aldaketa asko iten, iteitunian ebai maila mantendu iteu, eta behitu, aurrekoak gure maila egonen ematezteunian, behaien maila egonen erakusteunean gurekin noteko kapazak dira, eta hemen danakin kontatu berra dago. Beitu, asteburu bate banderai gabe, baina beitu, lanen segi berra dago, eta hurrengo asteburua zarotzen da. Bai, ni galdetzen, ni joan kontxa, baina ostras, liga estututa ez daki kontxan buru edukitzeko momentua den oraingoa. Ez dakit, gu asteburu guaz, badakigu guan urrengo bi estropak ze garrantzitsua dian, eta garrantzi handi hartu duguan atzekuak eurratu zaizkigunean. Baina guan dikane liderra gaude, bentakatxoa dakau, eta lanian jarritu gara dago, hau da bukatu. Gorka, zoriona lidertza horregatik eta bidaia hona Euskal Herrira. Bai, berdin, eskerrik asko. Ausarketa egokia, burua hotz Bermeotarren patroiak. Bai, ez dute hola horiek burua galduko. Atzo esan genuen, arraun lagunak biliderren inguruan garrantzitsua zela, nola baitera akatsik ez egira. Urdaibaik akatsik ez du egin, baina besteak azkarrago ibili dira. Jakin nahi nuke gustura gauden, eta ipatu dugu bitan gaur, Mikel, gauden denboraldiaren puntu honetan zelan kargak eta izan dituzten, eta bakoitza pikoitza ipatzen zen, non dagoen datorrenari begira, baina hemen kontua da Liga, Euskolabe Ligan 3 ontzi daudela, bat diru 4 puntutan, eta oraindik dena erabakitzeko dagoela, noiz eta estropadarik onenen atarian. Hau albiste oso ona, ezin hobea arraunzalentza da. Eritz, azkenengoz itzuliko dizugu
hitza, eta pentsatzen dut kai alde horretan etxipen puntu bat behar bada izango dutela kabokoek bandera hurbil ikusi dutelako, baina festa handia dute antolatua, eta nik uste ospatuko dutela behar den bezala, gaur kabok eginiko estropada hori, eta bueno, etorriko dira, estropada berri eta mamitsuak ere, aurrera eritz. Bai, ala da, ez, bueno, logikoa den bezala, normala den bezala, estropada amaitu denean, tristura zen, kaboko ordezkarien aurpegietan, eskutan izan dute etxeko bandera, eta azkenean ezin. Baina, bueno, sekulako maila eman du Galiziako traineruak eta aipatu duzun bezala gainera hemen duten jaia edukita, segurazki, ontzat emango dutela gaur egineko estropada. Ligei dagokionez, Zierbenak atzo esan zuen hemen gaude, gaur are ozenago esan du hemen gaude, hemen daude, eta ligak asko estutu dira emakumezkoetan ez, Euskotren Ligan oraindik Arraun Lagunakek 6 puntuko aldea mantentzen du, baina Euskolabe Ligan bai, ez? Orain arte Hondarribia Urdaibai, Hondarribia aritu gara, orain Zierbena ere hemen dugu, eta aipatu duzu bezala, datorren astean Zarautzeko estropada dugu, demoraldiko berezienetakoa, eta ni behintzat irrikitan nago bertara joan, eta zer gertatzen den ikusteko. Ederki iritz, indarrak hartu, Gaztañazpi jauna, bagoaz! Bueno, Mikel, larun batean Zarautzen. Alaxe da. Gustora joango gara. Bai noski, niretik joaten ez nire herrira pozik eta... Gure bai, ondoko herritik, Gure bai. Hori da. Zorionak Donostiarrari eta Zierbenari. Dudarik gabe, eta zorionak arrauna maite duzuen guzti-guztioi ikuskizun galanta izan da eta eskerrik asko hemen Boiro eta Kaboko arraunzale guztiei eta klubekoei batipat beti harrera bikaina eskaintzen digutelako. Hori da. Bueno, gaur trainero estropada, Jaun Andreo, gozatu eta ondo bizi, agur! Sí, podemos.